Richie. Esan da esan, agintariek, agintariek, esaten dute, naztuz da naztuz. Sortzen dela, arazoa. Nolaz da nolaz, agintariek. Agitariek hartzen dute, naztuz da naztuz. Zahora, zorama, zakarra! Sortzen duen, ontzia! Zahora, zorama, zakarra! Ontzia! Ekin zaekin, zero zaborrek, zero zaborrek, ozen dio, saitatu, saitatu! Zahora, zarama, zakarra! Zaborrontzia, biziklatzera! Zahora, zarama, zakarra! Biziklatzera! Zahora, zarama, zakarra!